tipia. Amatxo ikusteko irrikitan atera naiz eskolatik. Biok egin dugula performantzea kontatu nahi diot. Etxeko atea ireki eta ez dut Amatxo aurkitu. Horren ordez, tipi bat zegoen egongelako izkina batean. Arrapaladan abiatu zaizkit ideia dizdiratxo guztiak gorputzeko beste lekuren bat ezagutzea. Baina eztarrian geratu zaizkit denak pilatuta eta negarrez hasi naiz. Barruan, gabonetako argitxoak jarri dituztela konturatu naiz. Tipiaren oihala ez da gai izan sorpresa gordetzeko eta. Korrika barrura sartu naiz, bertan zegoen Amatxo, koloretako kusinen artean etzanda. Besarkada itzela eman diot. 5 urte eta gero nire lehenengo lanaren soldatarekin erosi dizut. Sorpresa gehiago egongo dira. Proiektu bitan parte hartzeko proposamenekin nator zinemalditik eta. Zorionak Amatxo, ez dakizu zein pozik nagoen, ez bakarri zure lanarengatik, txundituta nago tipiarekin. Andereño Martinarena baino politagoa da. Berriz besarkatu dut nire indar guztiarekin. Berea izan da ideia, zoratuta daukazue zuen txokoaren kontuarekin. Amatxori barregurea ematen dio gaiak. Gero Aitatxo sartu da eta hirurok besarkatu dugu elkar. Zure Amatxo izugarri egon dago goizean deba. Arro zegoen Aitatxo. Jo, eta nik ezin ikusi penatu egin naiz. Lasain maitia, gaueko teleberrin ikusiko nauzu. Tipitik atera da Amatxo zartaginean zerbait kiskaltzen zegoela entzun duelako. Pozaren pozez, txalo egin dugu Aitatxok eta biok. Pozik, deba, galdetu dit Aitatxok. Andereño Martina bezala, goxo. Horrela galdetuta ezinezkoa zait egia eskutatzea. Oso pozik. Gora eta bera darabiltzat ideia guztiak. Burutik tripara, estarrian trabatzen zaizkit. Auskalo gorputzeko zein tokira joan nahi duten orain. Nire barnean gertatzen ari den zerbait ezezagunaren berri eman nahi izan diot Aitatxori. Hoiek ez dira ideia bakarrik, emozioak, sensazioak, sentimenduak, konturatu naiz Aitatxok asko ikasi behar izan duela pertsonen barrukoak ikusten. Bakarrik geratu naiz tipian, zein goxo egongo nintzateken hemen Lukarekin. Aitatxo eta Amatxo teleberriren zai etzan dira lurrean. Aitatxok sofa zaharra etxetik atera baitu tipia sartu alizateko. Badakizue, etxea gaixotu ez dadin. Deba, etorri, Amatxo teleberrin! Beste garai batean erabiltzen ziren auto batetik atera dire Amatxo eta beste gizon bat. Museoan zeuden pentsalarien tankerako. Tiro egin diote Amatxori eta goizean nik egin dudan bezala. Tomatez beteta, luze etzanda alfombra gorriaren gainean. Izar guztien begiradak zureak dira. Kexatuko zara? Aitatxok Amatxori. Hoiek ez dira begiradak, ziztadak baizik. Aitatxok ez bezala, nik berehala ulertu dut Amatxoren metangora. Brainstorminga ideien ekaitza. Gaur, Amatxorekin noa eskolara. Ala tristeren kapela jarri dut, kapela buruan, ideiak ailean. Atzo gehiegi pentsatu nuen tipian, Amatxok ez du jarri. Gauza batzuetaz arduratu behar dela eta burua argi eduki nahi duelako. Txamarrakakoan jarri dut eta kapela kentzear nengoenean, Luka urreratu zait. Zein polita zauden ala tristekatu begi. Kapelakakoan jarri eta ziztu bizian sartu zaizkit airean zeuden ideia guztiak burmuinera, tripar arte bidaiatzeko. Hain azkar joan dira, haizea ere sortu dute. Ateak pamba! Tripako zuek pin-pan-pun. Behin, goiz etorri eta hala ere denen begirada jasan behar. Ziztadak, Amatxok bezala. Baina ziztadek ez dute minik egiten. Tripa pin-pan-pun egiten dizunean. Gelara sartu gara eta ingelesekoaren ordez, Andereño Martina eta Manu zuzendaria zeuden aterki baten azpian. Inorez da ezer esatera ausartu. Zuzendaria gelara etortzea ez da gauza arrunta. Manuk hartu du hitza. Badakizue zergatik nagoen gaur hemen, galdetu digu Manu. Ingelesekoa gaixo dagoelako esateko, erantzun dio Leok. Baita ere, estresa jota baja hartu du. Ea laster ondo jartzen den, bai zera.
Jarrait dezala estresatuta, inork ezer esan ez badu ere, ziur batek baino gehiago pentsatu dugula. Gaur Manu etorri da pentsatzeko txokoari beste izen bat jartzen laguntzeko. Horretarako denok parte hartu behar dugu kontatu digu Andereñoak. Ideien ekaitza, deitzen den dinamika bat egingo dugu. Horregatik, babestu gara Martina eta biok aterkiaren azpian. Pentsatzea asko gustatzen omen zaizue. Zuen buruan omen daukazue benetako pentsatzeko txokoa. Pentsamentuak ez daukala txokorik esan nahi diot Manuri. Buruan, bihotzean, zein tripan gorde ditzazkegula ideiak. Gero ipurditik ateratzeko edo kapela baten bidez haizea hartzen bidaltzeko. Txinatarrei kasu eginez geure etxetxoa osasuntsu mantentzeko. Ulertzen hasi naiz aitatxoren ogibidea. Bitartean, arbelean idazten daude txokoarentzako izen posibleak. Ni neuk ez daukat inolako gogori pentsatzeko. Eskertuko nizueke isa baten bidez, zuek izen aproposena aukeratzea. Aspertzeko txokoa, lo egiteko txokoa, ingelesekoaren aurpegia ez ikusteko txokoa, Madame Curryren txokoa, Debaren txokoa, negar egiteko txokoa, hildakoen txokoa, txoko madarikatua, txoko bedenkatua. Andereño Martinak eta Manuk kezkatuta dirudite. Stormingaz blai egin gara, ekaitzaren osteko beharealdia badirudi ez dela inondik inora ageri. Deba, nire pentsamenduetatik iratzarri nau Andereño Martina. Ez aldaukazu guretzako izen aproposagorik? Bihar pentsatuko dut Scarlett O'Hara Andereñoa. Amaren alaba, goxo begiratu nau, beti bezala.